Bo, gaur hiriburun bildu gara, Euskal Herria bai eta Euskal Herria Bilduko zuzendaritzak, eta, bueno, laburtu behar balin badut gure zereginak gaur, hau esango nuke, gaur ezker independentistak Euskal Herrian kurso politikoari hasiera ematen dio, zen eta guretzat kurso politikoa Euskal Herria osoan hasten da, ez zati batean, baizik eta bere osotasunean. Eta gogorapen bat egin nahi dut zentzu horretan, berriz ere gogorazteko, Euskal Herria zazpi lurraldez osaturiko nazio bat dela, eta inundik inorare zabertzale ikuspuntu batetik, ero buru jabetzaren aldeko ikuspuntu batetik, ezin dela hori antzi. Bigarrenik, aipamena egingo nuke, egin dugun lan bilera honetan, jarri ditugun erronka eta aukeren inguruko eztabaida bat eduki dugula, eraikitzailea, nola ez, eta bukatuko nuke, ba, aniversario bat gogoratzen, orain dela 25 urte, Lizarra Garazi martxan jarri genuen, gurea ez da ariketa nostalgiko bat, baizik eta handik ona gauza asko aldatu dira, baina arazo estruktural asko momentu honetan ere hemen daukagu. Eta orduan bi ikasgai aterako nituzke esperientzia historikoa hartatik, momentu honetan ere baliogarriak izan daitekenak. Lehenengoa, Euskal Herria nazio ikuspuntutik eraikitzen dela. Eta bigarrena, Euskal Herria eraikitzeko nazio bezala, herri bezala, jokatu behar dugula. Ez dagoela alderdi bezala jokatzerik, baizik eta herri bezala jokatzerik. Eta hori da, ezker independentistak gaur egun mantentzen duen erreflexioa.